zuzendaria taila handiko blog bat eukitzen, hau da, nire argazkiak egoten. Eta orduan jente askori txoka itxedutzen ikustia hori, zezate ban, zelan alda izan zure taliaz zu ausartzia argazkiak atara eta hona egoten. Zenbat komentariz olakuak oso gogorrak dira, Ni segaitxik ez, ni zure moduko pertsona bat naz, bardintzako zetaila daukaten, guztia itzen jan modia, eta nahi dut erakutzi munduari zelan jazten zen, ez? Eta hola nazi izan dana, eta gutxinaka trafiko asko, eta nik ez nek izan zer zan bez. Bapatian, igual webgune batetik, edo medioetatik azten jartu zidazten, eta eske, kriston impresionio asko daukuzuz daia, baina nahi barik, ni hori ez nintzen joan bilata. Baina egizia da, oso alde hona daukona da, jente askori heldu nazela eta jente askontzako inspirazioa izan nazela. Eta niretzako hori da, inoiz lortu duen gauza honenetariko bat. Mugimendu kurbi hau oso ondo dago. Baina ez zaidana bat ere gustatzen askotan mugimendu horretatik titular asko ataraten diraz, eurak, bai markak edo blogak, eta eurak emoten dutze daukuna baino importantzi gehiago taliari. Da niri hori ez da gustatzen. Nik beti nire blogian normaltasun bat egin duz. Gitzitzen egin jot referentzia talia handi bat eukaten ari. Aldotein referentzia, eta ipini 10 den da talia handiena, evidentemente. Baina beti horregotia, ze berdin da, gu, lodi gaude, derecho, nik uste dut normaltasun bat nahi badozun, normalidadez erun behar dozula. Eta ez eman daukana baino garrantzi gehiago. Ez dago normaltasunik, honendik, ez dago ondo ikusitza pertsona lodi bat, orduan ez dago normaltasunik. Dendak gerugotak ez jo dauz Euskal Herri jantalia handizenak, baina egizia da eurentzako bestala erreza, erropa, politxak topatia edo gazterizentzako. Ez dago markak, hainbeste, nik marka bat sortu neban ondala urte batzuk, anuik, eta neuken eban kolekzio bat talia handizena, ze ikusten dut, ez dutela topaten. Baina oso zaila da, ze hemen nahi dozuen, olako kolekzio txiki bat da, atzanean garesti urteten dago. Nik uste marka batzuk lortu egingo da dela. Ze, de hecho, batzuk badago zeitzen da denak. Baina normalean izaten dira nordikoak, marka nordiko. Txan jende oso handizia da eta orduan oso itxuta dauz. Hola bada. Osea, nik uste dut etorkizuna hor dagoela. Hori gertatzean. Taila txikinetik handienera egotian modelo guztizak. Hori da, eta ez aparte ez, zutzako hemen bakarri dau. Nik uste dut baietz, aurrera pausoak ematen ari gara eta hori belduko da. Normalizazio heltzen den momentuan, baina horretarako lan asko egin behar da, hemen, gizartiak lan asko egin behar dau, bai, buruak, egin behar du klik bat eta esan, ez da pasaten esan.